Vale, berdinak gaudenez, ba, aria errezago ulertuko duzu orduan. Vale, sortzaileak ikustezina dira gogoeta edo konpartituko dut orain zuekin alegin duko naiz ordu erdian egiten, vale? Bueno, lehen esan duan bezala sortzaileak.eus ataria bilgune bat da, abia puntutik eta jarreratik, eta nahi nuke zuekin apur bat konpartitu hasia nondik datorren. Lehen esan duan bezala ez delako egun batetik bestera sortzen horrelako atari bat edo horrelako egitasmo bat abian jartzeko gogoa. Uste dut oso importantea dela hasteko eta behin sortzaile batek erreferentziak edukitzea dudarik gabe, baina behin erreferentziak edukinda eta nola baita hasten denean sorkuntzaren bide horretan, uste dut oso importantea dela aterpe bat edukitzea, sortzaileak abaroa edukitzea, giro bat, sare bat, konplizitate bat eta babes bat edukitzea. Nik ezagutzen dudanagatik behintzat hori gabe oso nekeza izan daitekelako plazarako bidea egitea. Ez badaukazu abaro bat, ez badaukazu babes bat, aterpe bat, igurtzirik ez badaukazu inguruan, oso zaila da pausu hori ematea. Orduan, sortzaileak.eus atari honetarainoko bidean non hasten da? Pues gure kasuan hasten da bihotz bakartien kluba deitzen dan talde batean, hori 2001 sortu genuen Larrabetzun. Orduan hasieran poesia, musika, irudia uztartzen genituen eta herri zerri ibiltzen ginen, errezitaldiak ematen. Azkarri biliko naiz, denbora ez daukagulako, baina bihotz bakartien klubeko giro horretan, epel horretan egindako gogoetetatik Larrabetzun sortu genituen literatura eskola eta literaturaz berbetan. Literatura eskola izan zen hasierako hiru urteetan Larrabetzun eta gerora Euskal Herri osora zabaldu zen eskola unibertsitate popular bat. Guk aukeratzen genituen gaiak, guk identifikatzen genituen gure gabeziak eta guk elikatzen genuen geure burua. Guk ohartu ginen momentu batean ez genekiela irakurtzen eta ikasi egin behar genuela irakurtzen. Eta horretarako pentsatu genuen guk aukeratu behar genuela nork irakatzi edo noren gandik ikasi eta zer ikasi. Eta horri bili ginen amar bat urte. Literatura eskola horretatik, bueno, horretan hasi ginen hemen badago baten bat, okerbanago zuzenduko nau, baina idazleak, idazle gaiak, orduan oraindik libururik publikatu gabeak eta gaur egun obra bat, esango nuke nik ja badutenak, editoreak, antolatzaileak, irakasleak, hezkuntza arautuko irakasleak, institututan eta ibiltzen zirenak, eta direnak, eta saleak. Eta hor sortu genuen sare bat. Eta hor, eskoletatik aparte, egiten genituen bilkuretatik, hor sortzen zen, sortu zen sare horretatik, hor sortu zen konplizitate horretatik, eta gauzak egiteko gogotik, sortu ziren, esaterako, Eako poesia egunak, sortu zen literaturia, edo sortu ziren ahotsenea. Eta jarrera, beti izan, lehen esan duan bezala, biltzearena. Hor dago, gakoa, bildu. Jentea bildu, ideiak bildu, ahaleginak bildu, esfortzuak bildu, etengabe ari ginen bilguneak sortzen. Gero bazeukaten aman komunean, esaterako, ahotseneak eta literaturiak, aldeak alde, eta hasieratik literatura eskolak ere bazeukana, eta zan, guk eskaini nahi genion sortzaileari plaza duin bat. Euskal sortzaileari plaza duin bat eskaini nahi genion, ahotsenean eta literaturian. Bere lana, bera baino gehiago, esango nukenik, bere lana ikusgarri egin nahi genuen. Alik eta gehien zabaldu, alik eta herritar gehienen gana. Eta nahi genuen izatea tresna bat, bitarteko bat, transmisioa lortzeko. Horretarako, gaur egun oraindik bizirik daudelako, bai hautsenea, bai literaturia,
lana etengabea da sortzaileekin, antolatzaileekin, argitaletxe, disketxe, kultura elkarte, gaztetxe, udal, komunikabidetako eragileekin, eskoleekin, saleekin, etengabeko harremana da. Egiten dena bai hautsenean, bai literaturian. Zergatik guk ulertzen dugulako kultura ekosistema badela, eta hori da gaur egun adostu behar dugun kontzeptuetako bat, ez? Kultura ekosistema bada, eta kultura ekosistema osatzen dugu sortzaileetik hasi eta saletaraino. Eta buelta ematen du. Sortzailea lehenengo salea da, eta gero bihurtuko da edo ez sortzaile. Baina lehenengo salea izan behar du. Eta sale izateko elikatu egin behar da. Referentziak eman behar zaizkio, jateko eman behar zaio. Ez? Urban hori ezaugarri komun bat da. Sortzailearen ikusgarritasunera etorrita, eta sortzailera etorrita ekosistemaren lehenengo buelta horretan, biribil horretan bat hartzearen, edo batetik hastearen, ez? Guk ulertzen dugu, sormena bera personaren heziketa prozesu integralean ezinbesteko tresna badela. Eta tresna oso baliagarria dela, eta hori landu dutenek horrela frogatu dute, esaterako edozein gatazkari aurre egiteko. Gatazka personal edo kolektibori aurre egiteko. Gure ustez, sormena lantzea ezinbestekoa da, gizarte bezala aurrera egingo badugu. Komunidade bezala aurrera egingo badugu. Hori oinarrizkoa da. Eta iruditzen zaigu gaur egun Euskal Herrian, sormena ez dela sistematikoki lantzen. Ez hezkuntza arautuan, ez hezkuntza ez arautuan. Adibide bat ematearen, gutxi gora bera lehen hezkuntzan, derrepente desagertu egiten da hori, ez? Ordura arte gu dana gara dantzari, kantari, denpora guztiak gauz margotzen, dantzan, bertzotan, eta lango baten, pum, eten bat gertatzen da. Eta zuk, erabaki arte, zeure, askotan zeure kabuz, sorkuntzari dedikatu nahi diozula zure bizitzaren parte bat, sekulako etena dago. Eta hori ez da lantzen era sistematiko batean. Eta gure ustez, kultur ekosistema osasuntsu bat egiteko hori ere hasi behar da. Sormena sustatu egin behar da. Sortzailea behin hartzen duenean pauso, erabakitzen duenean bere sorkuntza konpartetu egin nahi duela, hau da, plazara agertu nahi duela, aukera bat baino gehiago ditu, ez da? Batetik plaza fisikoetan eta beste batetik virtualetan edo sarean. Zer gertatzen da gaur egun plaza fisikoetan? Ez dugu ikerketarik egin, baina hau da intuizioz hainbat eta hainbat sortzailek azkeneko hamarkadan esan dutena leku askotan eta foro askotan, bilgune askotan, da gaur egun Euskal Herrian ditugun plaza fisikoak ez ditugu betetzen bertoko sortzaileek. Nagusiki. Adibidez, lehen esan duan bezala, nik beste batzuen ahotsetik eta asko ikasi dut, eta asko ikasten ari naiz, eta, irakurri nuen jakineko 205. zenbakian, Arkaitzkan oren baieztapen hau, guk baditugu eraikinak ez ordea erakusketak antolatzeko dirurik itxuraz. Valentziaga Museoko zuzendariak berretxe egiten zion, existitzen soilik xautzen dugu aurrekontuaren 70%. Plaza fisikoak ditugu, baina gastatzen dugu dirua alde batetik mantenuan eta beste alde batetik bertokoa ez den ekoizpenean. Orduan, hor, Euskal Sortzailea ikustezina da. Zergatik gertatzen da hori? Ez daukagu sormen lan nahikorik gure plaza fisikoak betetzeko? Nire erantzuna izango litzateke, bai baditugu. Orduan zer da, erabaki politiko bat? Bai, erabaki politiko bat da. Erabaki politiko bat da, gure plaza fisiko publikoak bertoko produkzioekin barik kanpoko produkzioekin betetzea. Utsik ez daudenean.
zentzugabea izango litzateke, neurriz kanpokoa izango litzateke kuotak jartzea? Zentzugabea izango litzateke esatea erakunde publiko kudeatzen dituzten espazio fizikoetan 70%-a Euskal Herriko kultur ekoizpena izan behar da. Hortik 80%-a euskaraz eta beti ere genero ikuspegia aintzat hartuta. Hori zentzugabekoa, irreala, neurri gabea izango litzateke herri batean bere kultur sorkuntzak, bere kultur ekoizpenak betetzea publikoak diren plazak. Euskaraz bizi diren herri txiki askotan, seguramentean gertatzen da gaur egun, kasik 100%-a ere izatea bertoko produkzioa. Milara heltzen ez dien herriak, 2000-aren bueltan daudenak, baina zer gertatzen da hortik gorakoetan. Nik adibide bat, eredu bat, ekarri nahi dut, eta datuekin emango dut, eta hau irakurri egingo dut, ez direlako nire hitzak baizik eta aurrenak, azkar egingo dut. Azpeitiko kasua ekarriko dut, nire ustez behintzat gaur egun eredugarria den kasua delako. Esan behar da, dagoenean ez duela balio Maulerako, Tuterarako eta Oionerako edo Santurtzirako, hori argi dago, baina abia puntua eta jarrera nire ustez behintzat bai, horrek balio du. Zergaitik da Azpeitia eredugarri, ari irakurriko zuet. 2018-an 10 urte beteko dituen kultur maila duelako, zeinetan herriko 22 kultur elkartek eta udalak herrirako kultur politika proposatu eztabaidatu eta gauzatzen baituten. Kultur maitik kulturaz kooperatiba sortu eta San Agustin eta Zoreazu urteko kudeatuta urteko 3 egunetik behin kultur jarduera bat 185%-a euskaraz antolatzeko gai den egitura profesionala eragin duelako. Jarduera horietako gehienetan herritarrek parte hartze aktiboa izan dutelako, ez direlako soilik ikusle pasibo izan. Udalak, erakunde publikoa guk antolatzaileen multzo horretan azpi adar bezala jartzen ditugu herri mugimenduak eta erakunde publikoak, eta udala erakunde publiko bat den heinean eragile antolatzailea da. Udalak era bat barneratua duelako erakunde publiko gisa besteak halako kultur eragilea dela. Eskumen politiko, beraz ekonomiko handikoa, bai, baina eskumen horiek kultur mailak diseinatzen duen kultur politika laguntzeko direla ulertzen duelako. Euskal Herriko beste inongo lekutan ez dagoen eredu hau berau uste dut erabili genezakela Euskal Herriko gainontzeko hiri, mankomunitate, herrialde eta Euskal Herri mailarako. Datu batzuk, 2017-ko datua dira eta interneten dauzkazue. Azpeitin kultur jarduerak azten eta jantzen jarraitzen du, batez ere programatzaile huts izatetik sustatzaile papera hartu duelako. 2017-an landu dituzten proiektu hori esker programazio eta ikusentzule kopuruek gora egin dute. 184 ekitaldi eta 44.000 ikusentzule izan dituzte. Kulturaz kooperatiba kultura sustatzen jarraitzen du eta 2017-an lortutako emaitzek bide honean doala erakusten dute. Proiektuak eta programazio uztartzea izan da azken urteetan hartutako norabidea. Eta 2017-an 10-etik gora proiektu burutu dituzte. Transmisioa, sorkuntza eta ikusgarritasuna, sortzailearen ikusgarritasuna helburu duten proiektuak dira denak. Oro har sortzaileak eta saleak protagonista dituzten proiektuak izan dira eta horrek ahalbidetu du proiektuetatik sortutako ekitaldiak programazioan txertatzea eta beraz ekitaldi kopurua handitzea. Proiektuak esan nahi dutenean da, adibidez antzerki taldeen egonaldiak, Zoreazun egite dituzte egonaldi batzuk, han prestatzen dituzte antzeslanak eta gero Zoreazun bertan estrenatu egiten dituzte. Horri esaten diote proiektua, bale? Iazko urtean
365.744 erabili ditu kooperatibak kultur jarduerarako. 181a ekitaldi eta proiektuen kostu zuzenetara bideratu dira, eta 19a egitura gastuetara. Hala, Valentziaga museokoak esaten du 170 bakarrik mantenurako erabiltzen dela, Azpeitikoek esate dute 119a erabili dutela horretarako. 181a ekitaldi eta proiektuen kostuetara bideratzea lortu dutela. Elkarlanari esker lortutako datuak dira inondik inora, eragileekin batera eta haiei esker ere antolatuz lortutakoak. Hala nola, Azpeitiko udala, herriko naiz bestelako eragileak, kulturtaldeak, eta iaz Gipuzkoako Foru Aldundi eta Eusko Jaurlaritza bezalako erakundeen diru laguntzarekin. Euskal sorkuntza helburu aipatzen dute beraiek. Batez ere euskaraz egiten den kultur jarduna sustatu dute, bertako sormenari leku eginez. 184 ekitaldi horietatik 183,8%-a Euskal Herriko sortzaileenak izan dira, eta 180,2% euskaraz izan da. San Agustin kulturgunea eta Soreasu antzokia azpiegiturek ematen duten aukera probestuz programazioa anitza antolatzeko aukera izan zuten. Kultur disiplina guztiei leku egiten saiatu dira beste behin. Horregatik diogu edo diotnik Azpeitin kulturalki estrategikoa zer den proposatzen, eztabaidatzen, adosten eta gauzatzen kulturgintzaren ekosistema osatzen duten eragileek parte hartzen dutela. Honi gehitu behar zaio, bertako komunikabideekin eta ikastetxeekin etengabeko harremanetan ari direla. Eta etengabeko eduki trukean ari direla, eta esperientzia trukean ari direla. Horrelako emaitzak, uste dut, oso gutxi daudela Euskal Herrian, baldin badaude. Orduan, eredu hori badugu. Zergatik ez eredu hori zabaldu, zergatik ez eredu hori aztertu, baina nazio mailan, herri bezala, kulturreko sistema bezala. Emaitzak ematen ditu eta ikusgarriak ematen ditu, zergatik ez dugu eredu hori jarraituko? Sortzaile batek bere herrikideekin konpartitu nahi baldin badu bere lana, gaur egun esaterako, gaiari beste adar bat hartuta, badakin non. Hau da, artista plastiko batek, erakusketa bat egin nahi baldin badu, badakin non aurkeztu dezaken. Musika talde batek. Badaukagu gure sormen lanak zirkuitatzeko maparik. Tafaila gure kultur zirkuituaren barruan dago. Maule, Baigorri, Bastida, ez daukagu horrelakorik. Gaur egun euskal sortzailea Euskal Herriko leku askotan fisikoki ikustezina da, baina ikustezina da urteetan ikustezina, ez dago. Sarritan gure aldetik ere, gu geuk ere mugatu egiten dugulako gure zirkuitoa, eh? Sarritan gu geuk ere ez dugulako aleginik egiten Tafailara joateko, non dagoen gaur egun Euskal Herriko kultur etxerik edo eraikinik, ba, kompletonetariko bat, ez dakit ezagutzen duzuen, kompletonetariko bat. Baina Tafaila ez dago Euskal zirkuituaren barruan, eta egon beharko luke. Nola helarazi, nola lortu hori? Sortzailea egon behar da presente, Josu Amezagak esaten zuen bezala 2017ko jalgin interneten etengabe. Josu Amezagak esaten zuen internet inundatu egin behar dugula euskarazko edukiekin. Etengabe likatu behar dugula internet euskarazko edukiekin. Horregatik lehen esan dut, nire ustez behintzat, Armiarma, Badok, Bertzozale, Dantzan,
zine.eus, ganbaran.eus, eta orain sortzailea.eus, zerbitzu publikoa direla. Bermatzen dutelako gure kultura gaur egun bizirauteko ezinbestekoa den plaza virtual horretan egotea, egotea, etengabe egotea. Horregatik esan dugu lehen, olako proiektuek nire ustez behintzat behar dutela finantziazio publiko etengabea. Etengabe elikatu behar direlako, etengabe egiten dutelako euskal sortzailea ikusgarri, ikusgai, etengabe jartzen duelako euskaldunaren eta ez euskaldunaren eskura, etengabe ematen diolako kasetaritzari bere eguneroko lana burutzeko tresna bat, etengabe ematen diolako hezitzaileari oraleku bat, eskaintzen diolako oraleku bat, nora jo jakiteko. Bestelako komunikabide euskal edabideetan, arazo handi izugarri badaukagu ETB-rekin. Oraintxe bertan ari da ponentzia bat eztabaidatzen legebiltzarrean, badakigu kulturgintzari buruz ezer eztabaidatzen ari diren? Ez dakigu. Ez dakigu alde batetik, eta batez ere, ez digutelako iritzirik eskatzen. Andule Artxundik salatzen du, bueno, salatu ez dakik gustatuko zaien berari aditzori, baina nik horrela ulertzen dut, urte pila batean ETB-ek funtzionatu duela, dirua egin nahi zuten produktorek, ekoiztetxek, egiten zituzten lanekin. Eta dirua amaitu denean, zer gertatu da? Ez dago fikziorik. Salatzen dute gaur egun aktore eta gidoilari eta zuzendariek, ez? Eta Andule Artxundik ere salatzen du, ez dela logikoa Euskal Telebistan kulturgintzan aritzen ez den jendeak egitea kultur programazioa dagoenean. Logikoena da kultur ekosistemaren parte garenok hor erabaki organoetan egon alizatea. Gero ibilbide administratibo legala izango da dena, baina behintzat ETB-ek kultura, EITB-ek esan dezagun ez, kultura nola landu behar duen, estrategikoki nola landu behar duen, epe luzera begira nola landu behar duen. Ez, zautrela kendu artefaktua ekaine arte eta aber zer gertatzen den. Horretan nik uste dut guk geure burua eskaini egin beharko geniokeela. EITB-eri, esan dut, guk azaldu beharko genukela, jarreraz gu prest gaudela hor parte hartzeko, gu prest gaudela iritzia emateko, gu prest gaudela eztabaidatzeko telebista publiko batean nola nahi dugun lantzea kulturgintza. Ematen duen denbora, baina ezin duguna egin da ez egotea kultur politikarik ETB-en eta dagoen horretan kulturgintzan ari garenok ez iritzigirik eman alizatea. Hori ez da logikoa, eta ez da bidezkoa, eta ez da onargarria. Transmisioaren bitartez egin behar da sortzaile bat ikusgarri. Noski, transmititzeko, transmititu behar duenak jakin behar du. Horri buruz. Orduan, hezkuntza arautuan, irakasleak gaur egun, hezkuntza arautuan, kulturgintzaren transmisioa ez dago bermatuta. Idurre Alonsok egin zuen ikerketa kuantitatibo baten arabera, EAEko institutoetan literatura ematea hautazkoa da. Derrigorra da euskara ematea. Eta ikasgaia da euskara eta literatura. Eta berak egin zuen azterketaren arabera, irakasle askok, bai denporagatik edo kurrikulonagatik edo ez jakintasunagatik ere euskara ematen dute eta literatura ez. Hori literatura. Arte plastikoak, antzerkia, dantza. Hori ez dago bermatuta. Gaur egun hezkuntza arautuan ez dago bermatuta euskal kulturgintzaren transmisioa. Zer egin dezakegu gu?
gure burua eskaini horretan parte hartzeko ere bai. Dakigunetik, hau da, kulturgintzaren ekosistema osatzen dugunok ere hor parte hartu beharko genuke. Zer jakin behar du 16-17 urteko euskal herritar batek euskal kulturgintzaz gaur egun? Non dago idatzita, nork daki? Ez dakigu. Familia bidezko transmisioan eten bat gertatu da. Hori denek esaten aipatzen dugu. Ez dakigu zelan despistatu egin gara, baina ez da bermatzen, eten bat egon da kulturaren transmisioan, etxe giroan eta familian. Horri eman beharko diogu erantzun bat, ez da? Nola eman behar zaio erantzun bat horri? Noren artean pentsatu behar da zer erantzun? Edo nola erantzun, ez? Bilguneak esan dut hasieran eta bilguneak errepikatuko dut eta jarrerak bateratzeari emango diot garrantzia orain uste dut 2016ko uste dut gogoetaren plaza izan zen Durangoko azokan eta gai honi buruz askok hitz egin zuten olatz uste duzu egon zinela ez horretan eta aipatzen zen itunarena aipatzen zen euskal kulturak itun bat behar du, itun nazional bat behar du, aipatzen zen zubirik ez dagoela erakunde publikoen eta gainontzeko kultur eragileen artean eta zubi horiek eraiki egin behar zirela. Ez da? 2008an Igor Elortzari eta Bioito Paguneak beste bilgune bat, eskatu zigun kulturgintzari eta euskalgintzari buruzko irakurketa eta proposamen batzuk egiteko. Eta handik, zatitxo bat irakurriko dizuet, hau 2008an izan zelako. Guk orduan esaten genuen, jendartea osatzen dugun pertsona guztiak ez gara kultura konsumitzaile aktiboak, bai ostera pasiboak. Euskaldunok kultura espainol, frantzes eta anglosajoiari buruzko edukiak gurabarik jasotzen ditugu egunero. Etengabeko xurgatze inkonstiente bada. Erreferentzia elikatzen gaituen einean imaginarioa eraikitzen digu. Janskera, jakera, berbakera, ikuskera azken batean izateko modu bat. Aldiz, iruditzen zaigu euskal kulturari buruzko informazioa bilatu egin behar dugula euskaldunok. Bila joan behar dugula. Euskalduna den oro, munduko herri guztietan gertatzen den legez ez da kultura konsumitzaile aktiboa esan dugu. Kultura konsumitzailea ez den euskalduna ostera, kultura espainol, ingles eta frantsesaren konsumitzaile pasiboa da. Berak ezer egin gabe. Eta nahita bilatzen baldin badu horri izkin egitea ezin izango du. Imposiblea da. Autobusean, panaderian, okin hilapaindegian, nahi duzuen lekuan. Beti dago kultura espainol, frantses edo anglosajoiaren erreferente bat. Beti. Euskerazkoa ez. Arazoa da, beraz, euskaldunok ez dugula ezagutzen gure kultura. Hori 2008an, 2011an, topaguneak berriz eskatu zigun, beste irakurketa bat, eta orduan esan genuen, euskalgintza osotzen dugunok norberaren proiektua estrategikoena dela pentsatzeari utzi behar diogu. Eta euskararentzat eta euskarazko kulturarentzat estrategikoa zer den adostu behar dugu auzolanean. Hau 2011akoa da. Auzolana. Iaz Usurbilen UEU jakinek eta Usurbileko udalak antolatu zituen euskara jatorria eta klasea uste dut zela horrela ikastaro bat eta han gogoratzen dut Mailuz Estebanek esaten zuela gaur aspaldiko urteetan egon den mugimenturik indartzuena, eraikitzaileena, transformadoreena, biziena, feminismoa izan dela eta euskaraz ematen ari dela gainera hori, ez? Eta berak ere esaten zuen eta bere ustez behintzat
baliorik handiena zala berformulazioa, kontzeptuen berformulazioa, ez erdoiltzearena, eta berformulatu egin behar dela dena, ez da? Nik ideia hori ekarri nahiko nuke kulturgintzara, uste baitut besteak beste auzolanaren berformulazio bat egin beharko genukeela. Igorrek eta biok, ordutik 2008-2011 gero klusterrak eskatuta 2012an esaten genuen guk beste edozein kultura bezala hiru ardatzetan bizi garela, bat da herri antolakuntza, instituzioak eta gero merkatua, ez? Gehien bat. Eta gaur egun guk dugun gaitzik handienetariko bat da administratiboki hiru lurraldetan banatu gaituztela. Eta merkatuan hau garela, beraz, zertan gara gu indartzu bat zati bat, bat bider bat, auzolan horretan, horizontal, horizontalidade horretan. Baina zer da gaur egun auzolana? Ez? Zer gaur egun auzolana erabiltzen da oso gune eta oso ahots eta oso egiteko diferenteak aipatzeko. Bueno, nik bi kontatuko dizuet Igorrek eta nik nola edo nola proposatzen genuen eta proposatzen dugu auzolana zer den, aurkitzen baldin badut. Bueno, dekalogo bat dalako, nabil bila, bat diru, batetik amarrera, baina... Bueno, guk esaten genuen gutxi gora bera. Auzolana jarrera bat da, ez da eslogan bat. Hau orduan genioen, gaur egun balio du, oraindik eta gehiago. Auzolana ezin da eslogan bat izan, ezin da publizitaterako erabili. Gure ustez, ezin da esaten dugunean ez du inor debekatuko, esan gure jarreraz bintzat hori da. Auzolana da jarrera bat. Auzolanak eskatzen du parte hartzaile guztiek gabezia konpartitzea. Gabezia berberei aurre egiteko adostasunera heltzea. Auzolanak esan nahi du elkar ezagutzea, ze baliabide humano, ze ilusio, ze baliabide ekonomikoekin ari garen lanean ezagutzea. Auzolanak esan nahi du elkarren lana aitortzea. Auzolanak esan nahi du batzuetan gidaritza izango onartzea izatea batzuena eta beste batzuetan beste batzuena. Auzolanak esan nahi du onartzea auzolanean parte hartzen dutenen artean momentu batzuetan laguntzailea izan zaitezkela eta beste batzuetan itaurren, itailen aurrean ibili zaitezkela zu tiraka. Eta auzolanak esan nahi du proposatu, eztabaidatu, adostu eta gauzatu elkarrekin egin behar dela. Ez dagoela jerarkiarik, ez dagoela beto eskubiderik. Gure ustez behintzat euskarazko kulturgintza horretan da indartzu. Gu horretan gara indartzu. Orduan, kontuan hartuta guk kulturgintza ekosistema bezala hartzen dugula, non parte hartzen dugun, elkarren likatzen dugun, elkarren beharra dugun, eta elkarri lagundu gabe bizirautze oso latza izango baitugun, osatzen dugu sortzaileok, osatzen dute antolatzaileek, erakunde herri mugimenduek, erakunde publikoek, profesionalek, komunikabideek, hezitzaileek eta zaleek. Eta hori borobil bada. Ez da piramide bat. Hori borobil bada. Eta horrela jartzen baldin baduzue, horizontala da. Eta elkarren likatzen dugu etengabe. Eta elkarren likatu behar dugu etengabe. Horretarako, gure ustez behintzat, ezinbestekoa da bilguneak sortzea. Eta guk proposatzen duguna da,
Euskal Herri mailako bilguneak sortu behar ditugula. Euskararen lurraldeko bilguneak sortu behar ditugula. Euskal Herriko bilgune horietan, aipatu dudan ekosistemako eragile guztiek euki behar dugu aukera proposatzeko, eztabaidatzeko, adosteko eta gauzatzeko. Guk esaterako iazko jardunaldietatik atera genuen hitz klabea, hor 32 ponente egon ziren, egun batean komunikazioari buruz jardun ginen, beste egun batean transmisioari buruz, 32 ponente horietatik batek izan ezik, beste guztiek elkarlana aipatu zuten. Denek, apuntatuta. Honek esan du. Denek esan zuten euskal kulturgintzak duen bide eraginkorrena kultur ekosistema osasuntzu bat izateko elkarlana dela. Ez dagoela beste modurik. Lehen aipatu dut, ez da bakarrik Andu Lertxundi, askotan eta urtetan salatu da mesfidantza erakunde publiko eta gizarte zibilaren artean edo gizarte ekimenaren artean edo herri ekimenaren artean. Gustatu zitzaidan berak egin zuen matizazio bat eta da, igual aldatu behar dugula jarrera eta joan behar erakunde publikoa egitura bezala kritikatu beharrean edo horri zuzendu beharko gatzaizkiola erakunde publiko hori gobernatzen duen alderdi politikoari. Orduan, gustatu zitzaidan Anduk egindako matizazio hori bat nator berarekin eta peliokeria bat dirudien arren agian gaur egun gure gizartean mai gainean jarri behar dugun eztabaida da peliokeria bat, baina da, erakunde publikoak ez dira alderdienak, ez? Bat amatek horren kontra egingo luke. Norena dira erakunde publikoak? Eztabaida hori saihestu egiten da noski. Saihesten dute alderdi politikoek, baina ni Andurekin bat nator eta eztabaida hori mahai gainean jarri behar dugu. Eta alderdi politikoei esan behar diegu erakunde publikoak dira herritarren zerbitzurako erakundeak. Orduan ezin dira gure kasuari dagokionez, kultur politikak egin hauteskundeen logika batean, hau da, lau urtera. Ulertu behar duzue, ondo ulertzen duzue, baina ulertu behar duzue, kultur politika derrigor parte hartu behar duela kultur ekosisteman eragile denak, derrigor. Eta hori, ulertu behar duzue, ulertzen dute. Oso ondo gainera, baina guk eztabaida hau zabaldu egin behar dugu gure gizartean, zer egingo dugu gure kulturgintzarekin. Nafarroan badute kultura kontseilu bat, Dori López uste dela, ditzen da bertako arduraduna, eta berak esaten du, gure lehen zeregina izan zen kulturgintzako eraginengana jotzea, eta bere hitzetan herritarrengana jotzea. Ordura arte sekula egin gabea zelako Nafarroan. Bere jarrera niri behintzat iruditu zitzaidan oso zintzoa. Eta gero esan zuen, baina hori bai, guk legegintzaldi bat baino ez daukagu. Eta guk gauzak egin behar ditugu legegintzaldi batean. Horrek esan nahi duena da, orain dagoen lauko gobernu horrek urrengo hauteskundeak galtzen baldin baditu, seguramente Nafarroako Kultur Kontseilurik igual egon ere ez da egingo eta baldin badago ez da joango kultur eragileengana iritzi askatzera. Nik uste dut guk hori ezin dugula onartu. Gogoetaren plaza horretan berretzi egin zen
urteetan esaten ari garena, hau da, kultur politikak erabakitzeko botere harremanak aldatu egin behar dira. Eta jokatzeko moduak agortuta daude, ja ez dute ematen. Ezin dugu jarraitu kulturreko sistematik aparte uzten erakunde publikoak. Ez eurek, ez guk. Nik uste gure jarrera izan behar dela, lehen esan dudan bezala, biltzearena, bilgunearena. Eta lortu behar dugu udaletatik hasi eta elkargoa, Nafarroako gobernua, Jaurlaritza, mai batean eseri eta denon artean erabakitzea eta adostea, aizu. Bost urte behar baldin baditugu ere, sei urte behar baldin baditugu ere, berdin dio, egingo dugu herri honentzako kultur politika estrategiko benetako bat. Nik ustut bestela ez daukagula aurrera egiteko santzo askorik, herritarrek kulturgintzarekiko daukaten atxikimendua gero eta urriagoa da. Hor ikerketa batzuk egin dira kultur kontsumoarenak adierazpide askotan eta gero eta okerragoa da. Horri buelta eman behar baldin badiogu, ba alde batetik Olatzek berak Gogoetaren plazan aipatzen zuen itun herritar bat egin behar dugula, ez? Behar dugu itun kultural bat eta itun politiko bat. Itun kulturalean, noski, kulturgintzako ekosistema osatzen dugun guztio parte hartu behar dugu, eta horrekin klase politikoari esan behar diogu, aizue, kulturgintzan gu ari gara. Eta uste dugu, erakunde publikoak kulturgintzari onela egin behar diotela ekarpena. Eta zuek, hori, nahi badin moduzue, eztabaidatuko dugu. Baina ezin diozue bidea sarratu, itxi, ukatu. Ikustut, eztabaida, gizartean eman behar dugun eztabaida, termino hauetan zabaldu behar dugula. Gure jarrera izan behar da preste egotearena. Esatearena, guk parte hartu nahi dugu, ardurak hartu nahi ditugu, erantzukizunak hartu nahi ditugu. Gure herriarentzat kulturalki estrategikoa zer den proposatu, eztabaidatu, adostu eta gauzatzeko. Prest gaude, etengabe ari gara esaten. Etengabe ari gara esaten. Jarraitu behar dugu esaten, baina guk jarrera bezala hori praktikara eraman behar dugu. Gure artean, esan edut. Kulturgintzaren ekosistema osatzen dugunon artean. Horrek esan nahi du, mai handi baten bueltan bildu beharko ginatekeela eta lehen aipatu bezala, ba, norbere proiektua estrategikoena dela uste horri, iritzi horri, pisua kentzea. Igual ez da guk gure proiektu estrategikoena euskal kulturaren zat. Bimila eta amairu tamagoz bitartean egin genituen geuk geure kulturaz izeneko topaketa batzuk iruren eragiletik gora bildu ginen Durangon bi batzarretan eta hortik 32 neurri proposatu genituen 32 neurri ekarri genituen hainbat neurri beste hainbat neurritatik sailkatu genituen sarean dauzkazue premiazko ekintza eta neurrien egitasmo bezala eta hor hainbat neurri eta egitasmo institut irakurriko baina proposatzen ziren kulturarako eta esaten zen kulturak behar du babes juridikoa, kulturak behar du babes, kulturgintzak behar du babes ekonomikoa, sorkuntzak babesa behar du, ekoizpen eta zerbitzuek babesa behar dute. Honek zer esan nahi du? Honek esan nahi du kultura sailek erakunde publiko bilotua esaterako eta hori da eztabaida potolo bat ere bai.
Kultura sailek bakarrik ezin dutela kulturgintza bultzatu. Kulturgintza bultzatu behar dela, babes juridikoa behar baldin bada, kultura sailek ez daukat eskumen hori. Nork dauka eskumen hori? Hor borrokatu behar dira. Babes horiek edo neurri horiek. Hau da, oraintxe bertan badira euskararen langile autonomo desente, ari direnak, beraien langile eskubideak zerrendatu eta eztabaidatzen, ez? Adibidez, kulturgintzaren langile autonomoen estatutu bat. Hori kultura sailak ezin du, kultura sailek ezin dute bideratu, hori bideratu beharra legeak, arlo juridikoak lantzen dituzten sailetan, ezta? Transmisioa bermatu behar bada hezkuntzan, hezkuntza sailak ere parte hartu behar du diseinu horretan. Ekoizpen eta zerbitzuen babesa behar baldin bada, ekonomia garatzeko sailek ere parte hartu beharko dute horretan. Kulturgintza jentea erakartzeko amua baldin bada, turismo sailek ere parte hartu beharko dute horretan. Hau da, gaur egun kulturgintzako ekosistema dituen utzuneak, gabeziak betetzeko ezinbestekoa da ere erakunde publikoek beraien organigrama kulturgintzaren beharretara egokitzea. Beraiek ere birformulatu egin behar dute, ez da aldatu azkeneko 200 urteetan. Denok ari gara aldatzeko aleginak egiten, salbu eta erakunde publikoak. Horrez dago aldaketarik. Zut, aldaketak egon behar direla, horretan ere. Kulturgintza babestu behar baldin badugu. Ez da normala, ba, nire ustez behintzat, zuk zure herriko kulturgintza bultzatu behar baldin baduzu, kulturgintza hori edatzen egunero, edatzen ari diren komunikabideak ez saritzea, ez laguntzea, eta askotan zigortzea. Zuk ulertzen baldin baduzu eta esaten baldin baduzu, ze erakunde publikoetan dauden ordezkari politiko batek baino gehiago esan du hori, ikusgarritasuna bai egia da, bizibilidadea da guk daukagun arazo nagusienetariko bat, hori esan ostean ezin dena egin da, ez saritu, ez lagundu lan horretan ari direnak. Diru laguntzen banaketa irizpide horretan, edabidek parte hartu beharko luketela iruditzen zain diri, ez? Logikoki. Eztabaida horretan. Eta kulturgintza edatzen duten edabidek parte hartu beharko lukete kultur politika estrategiko baten diseinuan. Amaituko dute, esan dut orberdi eta... Orduan, proposamena zer da, nik uste dut, bai ala bai, geroztut aipatu prekarietatearen gaia, oso gai latza kulturgintzaren eremu guztietan, sorkuntzan, kasetaritzan gertatzen ari dena, eta beste arlo askotan profesionalen kasuan gertatzen ari dena, zenbat desagertzen ari dire, zenbatek ez daukaten plazara agertzeko aukerarik, bueno, oso gai potoloa dira. Baina gauza guzti hauei buruz hitz egiteko bildu egin behar dugu eta bilguneak sortu behar ditugu. Eta bilgune horietan erakunde publikoek parte hartu behar dute beste eragile bat bezala. Argi dago eskumen politikoak dituztela eta ondorioz ekonomiko eta juridikoak, baina hartu behar dute parte, besteok parte hartu beharko genuken maila berean. Lehen esan dudan auzolanaren ezaugarritze horretan, edo definizio horretan. Orduan horixe horrela maituko dut eta berri dio zuet, nik ez dut askorik hitz egiten nire ahotik, nik hau ikasi diet azkenego 10-15 urteetan beraien bizitza osoa urte pila bat
urte pila bat egunero kulturgintzan ari den jentearengandik eta jenteari ikasi diot. Eta nire ustez logikoena litzatekena da, eta zentzuzkoena litzatekena da, gizarte bezala, herri bezala, komunidade bezala, persona hoien jakintza, esperientzia, jarrera, motivazio eta ilusioa erabiltzea. Ezin da hori xautu. Ezin da jente hori horren lana gitxietxi. Hori ez da onargarria. Eta uste dut hori bildu egin behar dugula. Bilguneak sortu behar ditugula hori guzti hori herrientzako kultur estrategia, kultur politika estrategiko bat eztabaidatu, proposatu, eztabaidatu, adostu eta gauzatzeko. Eta jente asko ari da ikuspuntu honetatik. Jente asko ari gara ikuspuntu honetatik. Zut behar dugula gizarten baina benetan eztabaida hau zabaldu. Listo.